Ipar Euskal Herriko kostaldean dabiltzan ibilgailuek ingurumen bineta izan beharko dute kriter izenekoa eta arrangura eta zalantza asko dakartza honeke oraindik arratsaldeon ikusentzuleok xehetasun asko falta dira oraindik argitzeko, baina hegoaldean ez bezala ez da hiri edo gune konkretu batera sartzeko, hemen iparraldean eremu handi batean beharko da. Eta bestalde, Eusko Ikaskuntzak eta Donibane Loitzuneko hiriak banatu dituzten sarietara ere joanen gara. Gaurkoan Benito Lertxundi eta Txomin Ders protagonista. Asteragoaz! Ipar Euskal Herriko kostaldean dabiltzan ibilgailuek ingurumen bineta izan beharko dute derrigorrean apiriletik goiti. Neurri honek Hendaiatik Ternosera itsasertzaren mugen barruan igarotzen diren ibilgailu guztiei eragingo die, 63an izan ezik, araututako eremutik kanpo baitago. Autobidea ez da sartzen eremu hortan. Eta denek badakigu hemen autobide hori dela airearen kutsaduraren nunbait iturri handiena. Irailean bozkatu zen araudia Euskal Hirigun Elkargoan. Araudi berri horren helburua da kutsadura murriztea, baina ildo horretan arrangura eta zalantza asko dakartza oraindik. Esantza edo gasolina darabilten 1987tik atzeragoko edota dieselaren kasuan 2001tik baino zaharragoak direnei eragiten die, izan ere horiek ezingo dira ibili. Egun dabiltzan ibilgailuen 5% inguru da. Eta horrek ekartzen du ere bigarren galdera bat, zer egiten da jende horiek laguntzeko, egin auto edo kamioi zahar aldatzeko. Besteek dagokien kriter ingurumen etiketa eskuratu dezakete webgune ofizialean soilik eskatu behar den inprimaki erraz baten bidez. Eta Jendarmeriako hartarazi du hortik kanpoko webgunetan eskuratzea iruzurra izan daitekeela. Hegoaldean ez bezala pegatina hau ez da hiri edo gune konkretu batera sartzeko. Hemen iparraldean eremu handi batean beharko da. Oraindik xehetasun guztiak ez dira ezagutzen, datozen asteetan erabakiko da guztia, tartean zeinek kontrolatuko duen. Nok kontrolatzen ditu horiek. Frantses Polizia Nazionala kontrolatuko du edo galdatuko zaiete herriko zaindarieri hori kontrolatzea. Nik urgunean baditut 3 herriko polizia, badute askilan jadanik olako lan bat gehitu gabe. Beaz, herrientzat ere beste arazo bat sortzen dugu. Hori ez da finkatu oraino, Ez da finkatua. Datozten asteetan xehetasun gehiago argitzea espero dute. Eginda konzertazio publiko bat egina izan da, herrien konzertazioa ere egina izan da, guain pixkat horren bilana behar da ere egin, azken gauzak pixkat behar bada definitzeko, eta gero normalean erabakiar horiko da eta aplikatu beharko dugu hori duden apilaren lehenetik goiti, mementon ditugun informazioan arabera bederen. Azken finean, Frantziako hiri gehienetan jada, erabili behar den pegatina bera da. Besteak beste bordelera sartzeko, Pau eta ingurunetan ibiltzeko edota Parisen. Eta kontrako norabidean, iparraldetik hegoaldera joateko Donostia erdigunera edota Laster Irunera ere, Frantziako matrikula duten autoek erregistro berezi bat egin behar dute, aldez aurretik, isuna jaso nahi ez badute. Eusko Ikaskuntza Donibane Loizuneko musika sariak baratu dira asteburuan. Urrezko saria Benito Lertxundi kantariari eman diote, ibilbide bikainarengatik eta Txomin Dersek jaso du gazte saria. Bera ere asko hunkitzen dula olako, publikoak, rekonozitzen dionean, ez? Ibilbidea eta hunkitzen dula asko, beraz, familiari ere zesanik ez. Eta oso hunkituta eta pozik jasotzen dugu gaurkoa bezalako saria. Piskat, unartu behar dira olako sariak, hor bazen Benito horrezko saria eta esan den bezala diskurtuan, Maider Martino, Toma Hospital, Martina Berres, ez dira nirentzat pertsona garrantzitsuak dira musika munduan.
2019an Eusko Ikaskuntzak eta Donibane Loizuneko hiriak beren engaiamenduak berritu zituzten, baita hitzarmen berria izenpetu ere Eusko Ikaskuntzaren parte hartzea sustatuz Donibane Loizuneko hiriarekin lankidetzan antolaturiko ekitaldi zientifiko eta kulturaletan. Ildo honetan Benito Lertxundiren etengabeko lanaren emaitzak goraipatu dute. Hainbat belaunaldi markatu eta aberastu dituena, eta iparraldearekiko duen harremana bereziki Siberuarekiko duena azpimarratu dituzte. Uste dut deskubritu zuela Zuberoa, gazte xamarra zela edo, eta hor ibilaldi batzuk eta denboratxo bat uste egin zuela bertan, eta maite mindu zen bertako kantuez, hitz egiteko moduaz, paisaiaz eta ohiturez eta dena, eta horren fruitu gero etorri dian kantu guztiak, horri buruz, badaukaulako lotura polit bat bai. Txominders, Donibanen bertan sortua, txalapartan txikitatik atxikia familia musikari batekin amatxi organista baitzuen. Nintzen Ziburun arrantzale batekin beha eta ondarribin lehen kurtsoak, Koldo Zurzabal bererekin, ari dira beti txalapartan horiek. Eta Ziburun, txikia ipatu dut, Jean-Claude Henrik, eta genituen txalaparta kurtsoak hor. Eta horrela hasi zen, nire bidaia txalapartan, makilak hartu, lehen txakunarekin maitatu nuen, bihotz taupada da biziaren taupada biskat. Transmisioa oso garrantzitsua izan da beretzat, baita bere ibilbidean izan dituen erreferentziazko pertsonak. Josean Artze, adibidez, Juan Mari Beltran, eta musikologo, berezki poesia, orazkaritza, eta ez doka mairu, izan den histori guzio honek elikatu nahu asko, eta orain horrena izago. Musikari askorekin inguratuta, estilo hainitzetan dabil. Lehen pausuetan izan zen Jose Ripley, Jose Ripiauen tributo, baina gero kumbia musika deskubritu, gero Greziako musika ere maitatu nuen, rebetiko musika, eta gero bereziki, adibidez, Aerobiko Festivalan asko ibili naiz Jean-Claudekin, txipiarekin, eta hor bai ezagutza asko egin ditut, Asiarri familiarekin, eta gaur egun adibidez, badu txalapartarekin Chap Tracks deitzen den talde bat, adibidez, teknoa musika iten dugu, eta hor beste krak bat egin naiz elektronika, songin operatzen ikustenak, Kerlustono, Pedro Ramuspe, eta gauza asko ikasten ditut, eta txalapartaren muga ezina den txalapartan eltzat, hain modernoagorik den txalaparta, ez da beste instrumenturik, eta horrekin hastea adibidez, oso gustora naiz. Gero eta beste polo batan dut Basabi taldea getxon, hor da musika klasikoa, arrizko txalapartarekin, idazten dena, guztiz beste mundu bat, baina ere klasiko mundua ezberdinki, eta gero ipatu Siberut, oso arro naiz ez, Benito Lertxundik zan du lotura Siberuarekin asko, eta egiazkiz, jaurain 4 urte Siberutzen naizela, eta bada mundu oso berezi bat, baina oso intimo bat Siberua dena, eta asko maite ditut Siberutarrak, eta asko ikasten dut horiekin ere, euskal mundua, eta haien zulo txiki horretatik ikusten dute euskal herri guzia. Zorionak bisarituei, eta euskal musikak segitezala itzina. Kaskarotak izan dira Donibane Loizunen igandeuntan, begiraleak elkartearen 80 urteak ospatzen dira urten, eta egungo gazteak astapeneko kaskarotekin batera elkarrekin ateratzea deliberatu dute, hitzordu berezia beraz aurtengoa. Ospatzen ditugu begiraleak 80 urte, eta zen parada berriz ateratzeko denak elkarrekin, belauni zaharra eta belaunaldi berria. Ikusgarri potolo bat prestatua dugu maiatzerako, beraz hasi ziren haiek errepikatzen badu urte bat eta erdi edo, eta aurten 50 urteak zirela kaskarotak lehen aldiz atera zirela, pentsatu dugu polita izango zela batera egitea aurten. 1975ean lehen aldikotz Donibane Loizunen kaskarotez atera ziren dantzariak, tartean ziren Bantxika eta Serge. 50 urte lehen biziko aldikotz,
Sergekin batzean eta gure lagun guziekin batzean berpiztu genituela Lapordiko iauteria. Orain, aita alabak atera dira elkarrekin dantzan belaunaldiak nahasiz. Begiraleak elkartetik atera, eta herriko karriketatik zehar giro alaian ibili dira. Kaskarotak badira, suriz bestutuak direnak, mutilak eta neskak, eta gero baditugu pertsonaiak ere, kotilun gojia, kotilun suria, pompieja, besta gojia, hartza ere bai. Uda berria iratzarri nahian, maskaradak txiberuan, libertimenduak Baxena Farroan eta kaskarotak Lapurdin. Eske egiten ginuen ere, eta personaiak ere mugitzen ziren pixka bat, eta hartza hori representatzen du uda berria batzu berriz hori negua bukatzen da, eta hori hortan dira, jauteri baten bezala. Jaute giro baina da, Donibane Loizuneko kaskarotekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok. Bihar arte!